Pasa? Egun eta jakikete gehiago behar duen, faktoria, bai ez da. Hasiko gara duan, hau ikaskidetza zaila da, gero aprendizaje. Mutazio eta bakalera Euskal Herriko Unibertsitatea multimedia edukatiba eta multimedia osatzen duen sare baten programa da. Sare honek ari da bultzatzen pertsona prentzaren formala, transmitzaren formala, sare. Facebooken ere bagea, aurkituko gaituzue, izan ezkero, eta zein modelu gaur, Iñakirekin, Scratch aituarekin, zerretuko gara Scratch ezagutu, landu, eta etekina atera. Espero dugu guztiak guztiak eta espero dugu pasatzea eta espero testia. Han jarriko ditugu zerbait hartzeko, kafia eta freskoetara egitak. Nika izan dut, norbaitek han eta nire ekarritzara aldo dizkia. Ok? Vale? Eskerrik asko. Bueno, vamos, y esto dirá que no es. Tus cables. Bueno, vamos a hacer hoy, tengo un abrazo gratuito. ¿Cerrati? Mira que hacer chiquillas, una ocasión que... Bueno, azteko ikusi bat dugu zer den Scratch, baina esan dugu hau ez dela ikastola, bale? Ez gaudela ikastolan, ez dugula, eta nahi duenak altxatu, aldila, nahi duzuen egin, bale? Hemen gaude ikasteko bai, baina, bueno, modu oso informalio, bale? Eta, lase. Zer dugu zer den Scratch. Baldak ez dut zer den? Zer beten zuen aldeztu? Zertarako balio du? Jokoa egiteko. Zer nolako jokoak? Jokoa. Zer dira jokoa? Bideojokoak, bale? Eta? Zer montatakoak? Historio bat kontatzia, edo futbolean arizteko joku bat, edo zertako? Edo zer bat? Nahi degunen, bale? Egin dezakegu, nahi degunen, bideojokoa, edo historio bat kontatu, hori da Scratch, bale? Eta, zer egin behar dugu gaur hemen? Zer egin behar dugu? Egin behar dugu gaur? Bale? Hoi lehenengo gotza, bale? Hoi lehenengo gotza. Gero, gotza politagoak edo txukunagoak etako dira, beste batzuk, kosta egin zaigu, bale? Egin dezakegu gauza erresak, eta gero komplikatuz, gauza oso zaila da, hastea oso erresa, baina gero komplikatzen dira, eta hori da gure gaur egin behar duguna, ez? Erresena hartu, eta gero ja denbora balin badugu, pixka komplikatu, eta eskanaka gauza egin. Bale? Bueno, zer da Scratch? Da, umentzako egindako sortutako software bat, programa bat. Bale? Eta zer egin dezakegu Scratchekin? Bi gauzaz. Edo animazio bat egin, historio bat kontatu. Bale? Historio bat. Filme txikitxo bat ezabakua. Bale? Edo jokoak egin.
edo historioa kontatu jokoa dena nahaztuta. Bale? Eta buruan daukasun ideia bati itzia emateko. Bale, hori da garrantzitsuena, ideiak ateatzea da, zein nahi dut, jarri nahi dut, ez dakit. Lehoi bat eta lehoi bat, printxesa batuko ez dakit. Dena nahaztuta eta nahi dut nahi dut. Bale, hori da, Scratchen daukan gauzait politika, dena nahazteko aukera daukan. Bueno, ja deskargatu dugu, ja guztiok, oain egingo dugu. Interneten dago, erresa dateatzeko, bidaliko dizkitzu dugu e-mailekin zakitzen bat dokumentu, peixo? Bidaliko dizkitzu dugu nondik atea. Bere, oso erresa da. Interneten Googleen, Scratch jarri eta erresateatzen da. Bale? Gero mango zitzuet, izan jatzen. Ideia da Scratch ezagutzea. Bale? Kontutan izan behar dugu Scratch jarri ditzakegula bai euskeraz, bai erderaz, bai ingelesez, ingelesez praktikako ere, frantsesez ere, eta katalan, gallego, denetatik, bale? Praktikatzeko ondo tortzen da, praktikoak inguruzarekin, gero etxeak, bai, etxeko lan egiteko eta ingelesez da, astuntzea jolazten eta, hori da. A ber, nola egiten dugu? Nola egiten da Scratchen egiten den lana, bale? Programatzen, bale? Zer da programatzen? Zer da programatzen? Zer da? Zer da? Zer da? Inork ez balaki. Bale? Eguneroko programatzeko. Gosaria. Zer dezu gaur osotzeko? Kolako bat. Nola egiten zu kolako bat? Nola egiten da? Nertu, kolako bat. Nertu? Bale. Gorgi. Nertu? Non, nertu. Non, nurri. Basoan, eta gero? Mikrondosean, eta gero, oian atxorekin, kontak eman. Programatu duzu nola egiten den kolako bat. Bai? Hoi dira pausoak, ez? Hoi da programatzea, egunero egiten dugun gauzuta. Bale? Gero, eskolan. Zer daukazu, asteazkenetan goizian. Eskolan. Zer, ziketa, historia, plastika. Erritmo. Adibidez. Edo nor jolasten du futbolean, edo saskibaloian, edo eskubaloian. Ez? Bai, ez egiten du, programa bat egiten du, ez? Horrelariak hemen jarriko da, zera kornerra botatzean, hemen jarriko da, eta... Bai? Egunero egiten dugu, eta hemen ateratzen dira ideia hori, Eta ere. Azkenean, zera, nola egiten dira Madalenak? Kolako gau bezala. Eta, normalean zeiten dugu programatzeko. Gauza erresa egiten denean, edo eguneroko gauza egiten dugunean, kolako gau bezala. Ja, burua dokagun nola egiten dien gauza. Madalenak, zitugu egunero egiten, eta goratzeko asko laguntzen du idazteak. Eta gaiak, eta nola egiten, Gau pauso, pausotan, hoi da programatzen. Hoi da Scratchen egin behar duguna. Programatu. Eguneroko gotzari. Horretarako daukagu programa. Hau da Scratch, galdera, nondik hasi. Nondik hasiko behar. Baik, hola ikusita, beldurra ematen du, baina beldurri gabe. Daukagu pertsonai bat, kakutxua da Scratchen kosmoa edo.
nahi dugun pertsonaia jarri dezakegu hemen. Eta nahi ditugun guztiak, bale? Eta gero dago agertoki bat hemen, bertan jarriko dugu, eszenarioa, ez? Non egongo da pertsonaia hori? Zer egingo du leku horretan? Bale? Bost gune dauzkagu hemen ikusteko. Lehenengoa da, lehenengo zati honetan izango dugu zer ikai garen ikusteko forma bakarra, ez? Hau izango da, edo historioa, edo jokua, edo egiten duguna. Eta hemen agertuko dira, bere gauza. Osantxas txiki baduka, pixka matematika, ez dakit gustatzen zaizuen ala ez. Bai. Hau behar dugu, iesola, bai, bakizue hau dela X, X eta Y, bale? Eta hemen izango da 0, bai? Hemendik gora, egongo da Y gora, Y bera, X eta X, bale? Izango da X normala eta da minus X, bale? Hori izango ditugu gure arazatxoak torriko dira, bale? Torriko dira. Hemen ikusten duzunez, X eta Y, bai? Hemen ikusiko dugu non gauden, bale? Gure zetaitokian, non egiten gara kolaz. Bale? Gero, bigarren zati honetan, hemen izango dugu gure pertsonaiak. Bale? Hemen objektuak deitzen dugu. Pertsonaiak izango dira, bale? Izan daiteke pertsonai bat, izan daiteke objektu bat, nahi dugu. Bale? Eta hemen jarriko ditugu, egin guztiak. Eta hemen, agertokia, momentuz txuri daukagu, bale? Ikusko dugu nola agertzen diren, bale? Pertsonaiak bere agertokia. Bale? Eta da, zatirik errexena izan, bale? Jokua eta pertsonaiak. Eta hemen izango ditugu gidoia egiteko lekua. Kolakoa nola egiten da, hartu egalontzia, hartu kolakagoa, hartu goiara, bota, hemen jarriko ditugu, hau zeik. Bale? Jokua, historiaren pasoa. Historiaren pasoa, hori da. Ikusiko dugu nola. Zena ezu kantua egitea. Aurrea mugitzea, esango dugu, mugitu horre. Bale, gero ikusiko dugu nola esango dugu gauzeik. Hemen ez. Esango dugu, gero dozkagu ez daude ikusten, itxura, aldatu dezake dugu pertsonaen itxura, bale? Eta soinuak, dezake dugu soinuak, bale? Datuak miau egiten du, bale? Baina ere, lehoiaren soinua jatek dezake. Grabatzen. Grabatzen. Bi aukera duzkagu. Bueno, hiru. Internetetik soinuak atera, nahiko saia eta gaur dingo duguna. Gero, eskratzik berak badauzka bere soinuak, horiek ikusiko ditugu, eta gure soinuak grabatu ditzazkegu, baina ordenagailu hauekin denok klasean eta igual soinuak ez dira ondo atera. Igual etxean mikrofonarekin odaitea, oso bete. Igual probatu, gero probatu ezakegu. Eta hemen daude, bai, emango izutu hain konpatu bideo, bai? Hau bukatzerakoan, 5 minutu bideo dira, Bueno, ideia da. Hemen dauzkagula, eman behar dizkigun, pausoa, Eta pausa hauek, ja, norakoa dira. Hemen dut, norakoa dira, pausa hauek. Hola, ikusita. Zer daukate, lehenengo gauza. Koloreak, ez? Kabu urdinak, naranjak, urdinera, berdia, bale? Bale, koloriak. Gero ikusiko duztugu, zer dien koloreak eta neotia, ikusten, puzle bezalako bat. Bale? Ja, blokeak deitzen diote. Bale? Blokeak nola jartzen dira. Bale? Blokeak jarriko ditu. Hau esagututa, nondik hasi. Aukera ezin behar dugu pertsonai bat.
Bale, azteko, gero pertsona asko jarri dituzko guanen. Momentuz, pertsona bat aukeratuko du. Eta gero, agertoki aukeratu. Bale, adibidez, itxasoa, eta arrainu. Beratu? Bai, uste egingo. Bueno, ideia da, zuek egitea. Bale? Lehenengo pausua, pertsona aukeratu. Garran agertokia, eta gero, agertokia eta pertsonaiari argibiteak eman. Nola? Blokeekin. Bale? Zer egin nahi dugu pertsonai horrekin? Horretik uste dugu. Bale? Eta gero dauzkagu blokeak. Hau dira blokeak. Bale? Adibideak, ez dugu ikasi behar, dena da probatu inbarretu goza. Bale? Urdina, dauzkagu mugimenduak. Bale? Zer esan dezakegu pertsonaiak? Mugitu 10 pauso adibidez. Horreza da, ez lortzeko. Zer da, mugitu 10 pauso? Eta 10. Ezta? Edo, biratu 15 gradu, zer badia 15 gradu. Olako zerbait. Bale? Edo, bestaldera, 15 gradu. Bale? Jarri begira, ikusiko dugu. Bale? Eta 0 uste gora dela, 80 aurria, 180 bera, eta uste da, berretuta. Unitze. Bueno, ikusiko dugu, zerrezara, tartzeko. Bale? Hau edia mugimenduak. Bale? Errexenak egingo ditugu gau. Gero, esaten duana, gero, konflikitatu ezakegu asko goza. Bale? Errexenak egingo ditugu. Dauzkagu mugimenduak, dauzkagu kontrolak. Bale? Zer da kontrolatzea? Mugimendua erresa, kontrolatzea zer da? Esan behar diogu, noiz egin gauzak. Bale? Hori da kontrola, noiz egin gauzak. Noiz sartzen dugu kolakagoa esnian. Noiz. Eta lotziko arroan dago nian, ez da? Uste? Ezakit, zuriuneak tekla sakatzean, edo objektu bat sakatzean, edo momentu horretan zerbait egin barezu. Bale, hori da kontrola. Ziko dugu. Gero sentsoreak. Bale, zer da sentsoreak? Zer da sentitu zerbait? Niola egiten bat inbaet, zer sentitzen den? Ina. Karo. Zer da sentitzea? Kolore bat ukitzean, edo zerbait galdetu, edo xaguaren ikusiko ditugu, sentsoreak. Zerbait sentitu. Pertsonaia. Gero itxura, hau erresa da. Pertsonaiaren itxura. Bale, dauzka mozorroak. Bale, ikusiko dugu, hau mozorroa dela, eta beste bat. Hau egiten baldin badu, zeiten dugu, mugitu. Bale, mozorroak aldatu duzkigu. Bale, hemen, edo, esan kaixo. Edo, pentsatu, bale, hori izan behar diogu, pertsonaia. Bai? Eta gero, dauzkagu, soinuak, dauzkara hau ditut, bale, soinuak. Miau egin, eta itxarri. Gelditu soinu guztia. Bale, esa da, Ulertzeko erresa, Hori ikusik dugu. Eragiketak, hemen ja, matematikak, zaila bada, baina, bueno, ikusiko dugu. Eta, azkeneko biak, arkatza, eta aldagaiak. Aldagaiak, gaur ez dutu ikusiko. Bale? Pista zaila badia, baina, zer da arkatza? Bale, zeiten du arkatza? Bale, ez da. Pertsonaiari arkatz bat jartzen baldin badiogu hemen, zeingo du? Mugitzen denean, zeingo du? Barbot. Eta esaten baldin badiogu, jardin dut. Jetxe arkatza. Barbot. Igo arkatza, ez barbot. Bale? Beratzetik jungo da barbot, eta digit. Bale? Eta orain? Escenario egiteko dira, ez? Bai, hori ikusiko dugu nahi dut. Bale? Hau guztia puzzle bat ezala egin bat dugu. Puzzle bat ezala egin bat dugu. Bale? Eta pieza guzti horiek hola jarri bat dugu. Bale? Ez dira kurri, da ikusteko piezak nola dire. Bale? Baina ingo ditugu pausoak. Bale? Baina, hola jarrita, zer esaten ari gara pertsona
tresnia edalontzira, hartu kolakagoa, kolakagoa nahaztu, gero mikrondasera pasa, bai? Hola, esango dugu, bai? Hau lertzen da, bai? Vale? Vale, horrek garen. A ver. ¿Tienes la bici? Bueno. Vale. Hemen daukagu, hau da, Scratch. Vale? Hemen ikusiko dugu zer egin. Hemen daukagu kartutxua. Vale? Bai. Ikusten duzuenez, kartutxua hemen daukagu. Bai? Zer esan dugu, zer egin behar dugu lehen gauza? Zein da? Egin behar dugu lehen gauza. Pertsonaia aukeratu. Kantua nahi dugu? Ez. Beste bat aukeratuko dugu? Bai, ez. Hemen dauzkagu, izartxo hauen, bale? Hau daude, objektuaren gainean, bale? Pertsonaren gainean. Bale. Scratchik badauzka bere pertsonaiak, eta horiek hartuko ditugu, hala ere, egin ditzazkegu nahi dituguna. Bale? Dauzkagu, zer diferentzia dago, gira, hemen. Zer dauka hemen? Zela, zertako? Zu egiteko, bale? Eta hemen, karpeta bat, aukeratzen. Vale. Hartuko dugu lehenko pintzela. Sí. A ver, pintzela hartuko dugu. Right. A ver, sí. Model 4. Vale. Sakatu dugunean, zer hartu da? Margotzeko gune bat, ez? Zagutzen duzue paint, edo egin duzue dakan paint, olako zerbait. Vale? Zer daukagu margotzeko? Zela, borragoma, borobila, zarratua, vale? Oso erresaria, hau marrazki oso erresaria egiteko, vale? Egiten baldin badugu adibidez, borobitxo bat, beltza, onartzen dugu, eta gure pertsonaia orain borobit bada. Bai? Hoi margotzeko, saia da margotzeko eta egiteko gotza. Vale? Guk egingo duguna, da, karpetara joan, eta hemen, tamalez, ingeles esateatzen da. Vale? Bueno, utxigora gara horretzen dira. Animals, right? Baiak, fantasia, right? Transportation, bueno, vale? Bestiak, ya, letters? Letra? People? Media? Things? Gauzak, oida. Vale? Hau daude, hemen, itxura. Eta hartzen du, adibidez, animaliak. Eta bera, zer dauzkago hemen? Animalik bila dauzkago, Ikuste? Bai? Zuko dugu adibidez, elefantia. Onartu. Zenba pertsonera dauzkago hori? 3 pertsonai. Ikuste? Bai, dauzkago elefantia, borobila eta katua. Vale? A ver, kenduko dugu katua eta kenduko dugu borobila. Elefantea txiko dugu bakarrik. Vale? Nola egin? Eskubiko botoiarekin, vale? Horratu eskubiko botoia gainean, vale? Hola? Sakatu eta ezabatu. Bai? Eta hemen ere ezabatu. Bai? Elefante utziko dugu bakarrik. Bai? Horre saururtzeko. Bai? Vale. Elefantea daukagu. Non dago elefantia? Elefantia, xagoa jartzen dugu elefante gainean, eman dugu daola X0 y lauen. Vale? Baina ez zaigu importau, baina gogora. Vale. Lehenengo gauza, pertsonaia aukeratu dugu. Hemen daukagu pertsonaia. Hemen dauzkagu lau aukera. Zer dira aukera hauek? Pertsonaiekin jolasteko.
hauen gainean jartzea, segundutxo bat itxoin, hola? Txikitu objektua, esate izan. Hale, oso horrex. Klik egiten dut, gainean jartzen naiz eta klik, txikitu. Bai? Txikitzen da? Edo, handitu. Vale, nire dut tamaina emateko. Hau, ez da bat dugu. Eta honekin, bikoiztu. Bi elefantean ebalin baitugu. Klik. Klik. Gauzkago orain, bi elefantean. Vale? Oso erresa da, gogoratu. Zango hor partzia eta ez da bat dugu. Elefante hau, ez da bat dugu. Fuera. Bai? Vale, hau bertzeko erresa. Bai? Pertsona maila aukeratu. Eta pertsonaiari bere tamaina eman, azkenean hau tamaina emateko da, ez da dik ez da. Vale. Eta ben, zein behar du elefantiak? Ibili. Zango dugu, biltzeko, ez? Vale. Torri behar gara, hemen gidoia jartzen den lekuan. Esan behar diogu elefanteari mugitzeko. Ari, markatu. Ikusten, bandera, berria, eta botoi gorria, vale? Hau da, programa hasteko eta programa bukatzeko. Vale? Beti izan behar dugu hasteko eta bukatzeko aukera. Bai? Ikusiko duzu ez gara. A ber, esan dugu, elefantea mugitu behar dela, ez? Bai, hemen dauzkagu. Ez da oso ikusten, a ber. Hola, jatzen behar, bai? Ez mugituko, ez dela. Vale. Dauzkagu, mugimendua, kontrola, itxura, sentsoreak, zein aukeratu behar dugu? Mugimendu. Vale. Mugimendua aukeratu. Dauzkagu bloke hauek. Vale. Bloke hauetatik, zein aukeratuko dugu, Pausa. Lehenengoa jartzen du, mugitu 10 pausa. Bai? Hori nahi dugu itea, ez? Vale. Hartuko dut blokea, eramango dut gidoira. Elefantearen gidoira, bale? Ez dugu elefantia, mugitu 10 pauso. Bai? Bihurtzen da? Bai? Bale. Bandera berdea nahi bako diot, zer gertatzen da? Eta mugitzen? Beti. Claro, esan behar diogu, noiz mugitu. Eta hori zer da? Mugimendua ez. Kontrola, itxura, sentsorea, eragiketak, soinua, arkatza. Kontrola. Kontrola, jungo gara. Kontrola. Eta begira, lehenengo blokea, kontrola lehenengo blokea zer da? Bandera berdia. Sakatzean, hariko dut. Vale? Bandera berdia, sakatzean, zein gertatzen da. Ikusten? Mugitzen da. Vale? Sakatzen duen bitartian, tiki, elefantean mugitzen da. Bai? Zein dugu? Kolako horretatu. Bai? Zema pauso ematen ditu, 10. 10 dira. Txuak ez? Aldatu dezakegu 10 noski. Hartzen ez gainien. Vale. Eta jarriko dugunen, 100 pauso. Zeiten du orain. Mira. Jarriko telefonia. Txak. Bai? Baina 100 pauso mugitzen da. Igual gehiagin, ez? Ez? Ez. Omarra egin utziko du. Vale. Hau lertu du? Bai. Vale. Ja, mugitzen da, baina mugitzen da bakarrik. Ez. Nola mugituko da bakarrik. Esan behar dugu batzu. Hau egin behar duzu, beti egin behar duzu. Horreak mugitu beti. Hoiz izango da, mugimendua, kontrola, txura.
kontrola, ez? Kontrolatu behar dugu. Zein behar duzu? Hau behar duzu. Eta, begira, hemen dauzkagu, bloke hauekin. Ikusten hemen dauzkagu beti bat. Ikusten? Hona, ekarriko dut. Zer gertatzen zaio bloke honi? Ikusten zuen bloke honek daukat, hemen lekutxo bat dauka. Sartzeko hemen, zer? Nadeguna. Vale. Hartzen bali badugu mugimenduaren blokia, eta sartzen bali badugu betiren barruan, da por siempre bai, erdena da por siempre. Sartzen bali badugu barruan, eta bloke hori sartzen bali badugu hemen, bai? Zer esaten ari gara? Bandera berdia sakatzean, beti mugitu amarka oso. Beti zer da? Mugitu amarka oso, amarka oso. Noraino? Ikusiko dugu, bandera berdia. Hala, unein da. Vale? Hori da. Vale. Claro, arrazotxo bat daukagu. Bukatzen zaio lekua, irutzeko. Eta nola ematen diogu buelta. Buelta eman diogu, ez? Elefanteari. Habera ez izango da. Mugimendua, kontrola, itxura, sentxorea. Kontrola izango da, ez? Esan behar diogu. Aizu! Buelta eman. Eta kontrolean biratzen hori badugu. Ez dira bloke asko. Zer esango dugu? Zer bali bat dugu mendikak? Baldin eta baldintzak... Ez gara, inbesteko piratuko, Vale, agien ez da kontrola izango. Vale? Agien izango da... Mugimendua? Bilatik barritugu mugimenduetan. Jatzen du bilatu. Bilatu. Vale. Bilatzeko aukera daukagu. Zer da bilatu? Buelta eman. Eta... Ez aldago beste blokerik. A ver. Mugimenduan, daukagu bloke bat esan dira. Errebotatu, ertza ukitzen. Non jarriko dugu bloke hori? Kanpoan, hemen, behian, edo beti barruan. Claro. Ez du beti ingo, bakarrik ertza ikutzen du nian. Hartzen du barruan. Baka. Eta zein den gorrain. Vale? Ulertzen bali badugu blokea jartzen duena, jartzen du blokea eta probatu. Vale? Bakarrik probatu. Bai? A bere, botoen horrega sakatuko dut. Vale? Azkeneko gauza, eta gero probatuko dugu zuek egiten. Zer gertatzen zaio elefanteari ertzat ikutzen duenean? Buelta ematen dela. Claro, buelta ematen du, ikusten? Buelta ematen du elefantia, ez? Vale, hemen daukagu. Vale, ikusten bali baduzu hemen. Hemen daukagu objektua hiru ikuin dio, aldatu dezakegu izena, aldatuko. Vale, eta daukagu hemen bilatxo bat, edo fletxa, digetzi, vale, hola jarrita. Vale, horrek esan nahi du, ertza ikutzean, lehenengoarekin, buelta ematen duna. Eta, bigarrenarekin, ertza
utzean, buelta ematen du. Eta hartzen baldin badugu, hau, klik, zer ikiko du? Buelta ematen. Vale? Orain. Hau lertzen da, Momentuz, zein blokea aukeratu ditugu, kontrolekoak eta mugimendukoak, Vale? Ezagutzen dugun bloke bat. Hau, erresa. Soinua. Erresa, Soinua, zango dugu. Soinua. Jo, soinua. Bai? Jarriko dugu. Jo, soinua. Taka, hor. Eta, badauka, gezi txikitxo bat hemen, sakatzen dugunean, hartzen duela grabatu. Bai? Eta, hemen grabatzen baldin badago, soinu bat. Egin godu. Grabatu. Ez da zuten. Zer grabatu den, zer mikrofono nekin. Eta, idoien esan diogu, soinua, errapita bat, soinua. Berriari eman. Vale, hori da ideia. Hau da Scratch. Vale? Nahi deguna egin dezakegu, eta hau nahiko erresa egiten da, Egiteko. Vale, nahi dudana da, soinuri gabe, vale? Momentu soinuri gabe, gero ikusiko ditugu soinuak, vale? Nire kotxe bat. Kotxe bat, elefantak egiten du, berbera egiten. Vale? Hori mugitu. Vale, kotxe bat aukeratu. Gogoratu, hau Windows programa bat bezalakoa dela, eta daukagula hemen, fitxategian, daukagula berdina, gorde, vale? Hartzen bali dago, irakutsiko dizuet, vale? Berria ireki gorde honela, vale? Momentuz ez ditugu gordeko, vale? Hau praktikatzeko egiten dugu, vale? Nago dugu berriari berri bat egiteko, vale? Dena ezabatzeko eta dena egiteko, berri. Vale? Proiektu gorde ez. Eta berri hasiko gara kantutxoarekin, vale? Kotxe bat hartu eta mugimendua eman kotxeari, vale? Momentuz, hola inberdu kotxeak, baldin bat zute, angulua eman eta gora, bera, vale? Probatu, vale? Karriko ez zueto, Baina? Laguntza gaur duzue, eskatu zuen
hartzen bitartean erakutsi oso egiten ez du. Bale? A ver, itxas nola aukeratuko duzu. Probatu gozak. Bale. Goratu hemen buelta emateko. Bale? Ez horretan? Listo. Vale, vale. Uy, coche. A ver, muy bien.
Bueno, gauzatxo bat, beste bloke bat sartuko dugu. Abiaduraren hartzen. Ze abiadura hartzen du kotxea? Eunda hoi hartzen ditu? Bai, hirian sartzerakoan? Bale, eta nola esaten dugu kotxeari, haizu, motelago etorri. Nola esango dugu hori? Berriz ere kontrola, beti kontrola, bai? Eta kontrolari ematen bali bali dugu. Eta hau hemen, ikusten, segundo bat itxaron. Segundo bat itxaron, da, segundo bat itxaron. Mugitu, segundo bat itxaron, mugitu. Segundo bat igual gehiagi izango da, Ikusiko dugu, baina, segundo bat itxaron zela. A ver, taka. Hori joa kotxea, Eta bide gorriak, Bai? Segundo bat igual gehiagi izango da. Eta nola jolastu segundoekin? Esan behar dugu 0,0, bale? 0,2 adibidez. 0,2, eskarra gauzkoa. Bale? Edo 0,1. Baina eskarra gauzkoa. Bale? Segundo itxaron blokearekin ematen diogu hori da, abiadura. Zailena, normalean segundo bajatzen dira. Segundo bat asko da. Eta jolastu behar dugu 0,1 edo 0,0 ez dakizten bat. Bale, pixka? Ni kronometro de bostete da. Claro, bostekin jugo da, 5 segundo, tak. 0,5. 0,5 da, segundo errila. Montela dijoa baina, bide gorretik dijoa. Bai. Horretzen da, osoak? Politena da, probatu dezakezuela. Probatu, jarri blokiak, sartu blokiak hor. Jartzen dugu duzei. Kotxea mugitzen da, Bai, a ber, gauza berri bat egingo dugu bai, bale? Ezabatuko dugu egin duguna, bale? Gero, dena batu egin beharko dugu, Beste gauzatxo bat egingo dugu bai, bale? 2 minututan, azalduko dizuet nola egin agertoki polit bat. Bale? Bai, politagoa. A bere, berria egingo dugu. A bere, 2 minututan esan duzu. Beira, egin dugu objektu bat aukeratu, bale? Pertsonai bat aukeratu. Aukeratuko dugu agertokia. Horretarako,
dugu agertokian, bale? Eta, hauek dira bakarrik pertsoneentzako, bale? Agertokientzako, dauzkago hemen, ondokoak, bale? Edo fondo, esaten dena erderaz, bai? Ondokoak. Ondoak, esaten dena, bai? Eta, hemen, dauzkago, berriro, aukera berberak, margotzeko, importatzeko, ekartzeko ona, edo kamerarekin, a ber, webkama ondo baldin badabi ez beti, klik egiten baldin badago hemen, aterako da webkam. Ez da beti ateratzen, segun ordenagailua, segun iskan duten da, fatal error. Beti bezala. Eta ikero esan zari. Gero, dazkagu, otokoak, margotu. Margotzea hoia zailagoa, Edo, importatu. Importatu dauzkagu. Scratchenak, Scratchen dauzkan aukerak, ondokoak hemen. Edo geho, ordenagailukin ere atera ditzazkegu, Ez gara hor sartuko, gaur, baina, bueno, aukerak hemen daude. Sartzeko zuen ordenagailuan eta aukeratzeko nire zuenak. Eta hemendik aterako dugu, begira, lehenengoa hau jarriko zuek ikusteko nolakoa den Scratchen kodea. Bale? Hemen da sagua, 0-0-an, hemen Y, X, bale? Hau da Scratch. Bai? Baina, hau, nola ez, hau ez da oso polita, X egimango dugu, importatuko dugu, naturazkoa, a ber, inglesa dakitenak, indoors, zer da? Doors zer da? Atea, barruan, ate barruan, bai? Eta outdoors, kapuko, bale? Nature, natura, eta sport, horrexa, bai? Kirola, bale? Hartuko ditugu, adibidez, kirolak. Eta bendozkagu, tenis, basketbol, ez dakize, hartuko dugu, hau adibidez. Bale? Bale? Kuriosena da, agertoki hauek, agertzen direnean, bale? Beti egon behar da bat. Beraz, txuria egoten da beti, eta ezin dugu esnabatu beste bat jartzen dugun arte. Bale, beste bat jartzen dugunean, X-era eman, taka, eta ja, txuria ezabatzen da. Bale? Horreza, jarri dugu. Bale, baina ikusten duzuenez, ondokoak, ezkamen, troa da, badauka bere gidoia egiteko aukera. Bale? Normalian jartzen duzu hor agertoki eta listo, hor uste duzu. Baina agertokiari ere, izan duzu. Salsa biztek. Bai, adibidez. Hartuko den, gero egiten duzu zuek, ingo dut hemen korrika, hartuko den, naturazko bat, hartuko den, hau. Bale? Zaukagu, da akuario bezala, bai? Hartuko eta akuarioa, eta ingo dut kopia bat, hemen behian. Euskal, bi akuario. Eta izango dut editatu. Margotzeko aukera, eta moztuko diot, hola, burbuiak hemen, eta burbuiei buelta emango diet. Zeka? Honi ere, buelta, honi ere, buelta. Eta onartu. Zein dut? Hemen dazka burbuiak normalak, hemen buelta manda. Bai? Horren esango diot. Gidoiak. Berdin-berdina, Kontrola. Bandera berdia sakatzean, zein behar dut.
Mugimendua, ez dago mugimendurik ematen. Itxura, bai. Urrengo ondokoa, zenbat dauzkat? Bat, eta bi. Urrengo ondokoa jarriko dio. Eta noiz? Beti. Zer gertatuko da gain? Sakatu bandera bertzea? Kriston abiadurarekin. Zein behar dugu moteldu? Nola moteldu? Kotxaren abiadurarekin egin dugun bezala, segundo bat itxaron, eta segundo bat gehiegi da, eta dukagu, agertokia urbilegi. Bale? Indezakizu dago? Venga, nik ezabatuko dut, Ondoko hartu, eta importatu. Hartu akuariuma, bai? Hau probatzeko, gero zuek medezuen hartuko duzu. Atzerakoan ere, ja, hasi arraina jartzen. Badago lagarroa, badago karramarroak, ez duzuen.
Bueno, minututxo bat emango dizue eta azken gauza azalduko dizue eta gero dena batuko dugu eta gero azken gauzatxoa, bale? Eta gero nahaztuko ditugu guztiak, badakit, momentuz bloke gutxi hartu ditugula, bale? Eta bloke asko daude, eta ez dugu denborarik izango bloke asko ikusteko, bale? Garrantzitsuena niretzako da ulertzea ze gauzak egin ditzaztu. Gero, auskalo, bale? Bale, azken gauzatxoa. Daukagu agertokia dauka bere gidoia. Ondokoak jartzeko, 1, 2, 3 nahi ditugunak. Bale? Aldatu daitezke, bakarra jarri, eta soinua ere jarri dezakegu. Bale? Baina ikusiko dugu, hau berdina da objektuekin, bale? Pertsonaiekin. Bale, goazen pertsonaiekin, berriro. Pertsonaia eta baldin badet, hor goien aldatzen den gauza bakarra, da, hemen itxura jartzen dira. Bale? Bestean jartzen dugu fondoak, jartzen dugu itxura. Noren itxura? Objektuaren itxura, bai? Lagun berri bezala, nahi bat duzu, aldatu dezakegu, bale, oain objektu batekin lan egiten egea, baina lau edo jartzen balen baitugu, jarri gatua, elefantia, bale? Bale, itxurara jungo gara, eta ikusi itxurak eskratzen pertsonai batzuk ez guztiak, badaukate bere mozorroa. Zer iruditzen mozorroa, ikusten? Nola hankak? Aldatuak? Bai? Bale, lehen esan dugu agertokiari burbuiak aldatzeko, ez? Orain, pertsonai honi esaten baldin badiogu itxura urreko mozorroa, esango diot, beti, zer egiten du? Bueno, agian asko, baina, hartuko dugu, segundo bat itxaron, 0,2 aurrera. Bale? Horren, mugimendua baten baldin badiogu, mugitzen marka oso, mugitzen da. Gero, esan behar dugu, korrika, ertzaiku. Gutzean errebota ezan, hemen, eta hemen mugitzen hemen dezan, hor daukau kartutxoa egitzen. Bale? Aukera dago, eta interneten bideratzen baliko duzue, aukera dago, zuen txeko kamararekin, aretan jarri eta olain, pero olain, bale? Bihar gaztiak atera, eta aukera dago zuek agertzea ibiltzen, bale? Edo, ezakit, papi batekin edo lehenzuenekin, bale? Hori da. Bale, hau lertzen da, ikusten duzuenez, pertsonai bat aukeratzen duanean, hemen, adibidez,
behar da, karo, elefantiak adibidez, bazeukan, bi, bai? Aukeratuko dut elefantia, bai? Baina, ez dut beste objektu bat hemen sartuko. Ez, elefanteari itxura emango dio. Eta hemen importatuko dut elefantearen bigarren marraz. Zeron? Iopa, hemen. Vale? Eta horren bai, kantuak enduko, Eta esango dio. Bandera sakatzean, mugitu aurrera, beti, seguratu bat, eta itxura, aldatu berezko itxura, urremo mozorroa. Txikitu ego dut, izket. Mugitu. Vale? Eso es ese tema. Vale? Ahora sí que no. Vale. Vale. Hau lertua. Bai. Badago marrazo handi bat. Vale, hola egin dut. Vale? Tu marrazo bat jarri akuariumean.
ikusten duzuenok badaude beste pertsonai batzu ere mugimendua daukatera, karramarra hola egiten du, lagarroa hola egiten du, arrainen bat ere, zer betitzen du. Ahora zer abiadura? Ikusteko bakarrik. Liburu ja igual... Goratu, buelta bat entenean... Bueno, minututxo bat eta beste gauza bat jarriko zuen. Zer bialdura eman izan. Pentsatu inbar dute. Eta probatu eta buelta eman. Pero eso me fue de la actividad de internet. De pillada. Eso lo hace aún. Aldatzen dut behar zu...
A ver, momentuan egiten gidoia, vale? Da bakarrik kolakadoa egiteko, vale? Kolakadoa egiteko bakarrik. Baina, kolakadoa ere, edan dezakegu, edo mikroondasen jarri, edo horregatik, egin dezakegu ez bloke hauek. Jarri dezakegu beste bloke batzuk hemen. Hori egin. Hoi da, baina kontuz, gauza bat da, pertsonai bakoitzari bloke bat ematia, edo pertsonai bati hiruzpalau bloke ematia. Vale? Zailena, kombinaketa egitea. Nire de pertsonai hau, ez dakiten bat segundu hemen egotia, eta gero beste bat etortzia. Hau, zuen behar dezu programazioa. Pertsonai honekin, eta gero honekin, baina biakin behar dute, kalkulatu behar dituzu segunduak, eta horreko gauzak. Ez gara hainbeste komplikatuko, baina behiga. Honi esate baldin badiot, bandera berria sakatzea. Vale? Esango diot. Itxura, esan kaixo 2 segundotan. Bega, zinten du. Kaixo. 2 segundotan bakarrik. Vale, ja bukatu da. Claro, nik esan dio dena da lehenengo 2 segundotan. Bandera berria sakatzea. Vale? Ea beste gauzatu bat, beste kontrol bat jarriko dugu. Begira. Bandera berria sakatzean ez, tekla sakatzean. Vale, aldatuko dugu, hau hona. Zuriunea, aldatuko dugu hau eta begira. Ze tekla? Vale, gezia gora, gezia bera, eskuineko gezia, ezkerreko gezia. A ver, gezia gora. Sakatzen dudanean, esan kaixo 2 segundo. Vale? Horroka, gezia gora. Berriz, gezia gora. Kaixo. Vale? Hoidak eman diogun kontrola. Vale? Gezia gora sakatzean, esan. Eta hurrengoa. A bere? Mugimendua eman. Epa, bakarrik. Kenduko dut esan kaixo. Gezia gora. Esaten dio danean, zer egin behar du pertsonaiak? Zer egin behar du, gezia gora? Gora mugitu, ez? Vale. Gezia gora mugimendua, jarri begira, eta hemen, azkago, graduak, baina klik egin da, esate dizu. Eskuina, eskerra, gora, edo bera. Gezia, gora, tekla sakatzean, 0, gora. Beraz, pertsonaia daukator, gezia gora, gora deko. Vale? Hau, bera dikoa, baina gezia gora, gora arte. Zenbat gezi dauzkagu muitzeko lau. Hau lau aldizin behar dugu. Claro, kontrola. Tekla sakatzean, gezia, bera, jarri begira, bera. Gezia, eskuineko gezia, mugimendua, jarri begira, eskuinera. Eta ezkerrekoa, jarri begira, ezkerrera. Beraz, orain mugitu dezaket, nahi dudan bezala, gora, bera, eskuinera. Bai? Hola itetea bideo jokoak. Zenean, mugimenduak eman behar zaie. Zaka. Ja, komplikatu egiten egia, dauzkagu 5 bloke. Zer di. Eta gero. Bizkan ezkegatu du. A bere, gezia gora,
esan, gora. Eta gora, esaten du. Zuri egiten aldatzera, nire zabaldu. Bai? Ikastegik dena kombinatu egin daiteke. Dena kombinatu daiteke. Bai? A ver, ikusi behar duzu, zer da kasu blokeen kasu. Eta mugitzen gora. Galderatxo bat, zer ezberdintasun dago hemen, esan diot, mugimendua 10 pauso emateko, hau kentzen baldin badiot, zer gertatuko da? Zer diferentzia dago, honekin, eta hau gabe, hau gabe, zer diferentzia dago? Zela Claro, diferentzia, azten denean, azten dela mugitzen, eta ez dela gelditzen inoiz. Gora bai, bera bai, zuten da, baina ez da gelditzen. Hoi bai, hau gelditzen baldin bade, mugitzeko egin behar, gora. Bera. Vale? Honengatik, mugitzen da, edo, nik neu mugitzen behar. Bai.
diskurtso bat eta azken txapa, bale? Azken txampa, Ikusi duzuenez, ez dugu arkatzik oraindik erabili, arkatza egiten duena da, uste du arkatza izango bat bezala, balatxo bat uste du atzekaldian, bale? Ez dakit, zenbat jokoentzako, politia, estentzako gogoen. Ikusi behar dugu dain, pizkatxo bat, liatu pizkatxo bat, baina pizka bakarra. A ber, Eukat hemen karramarro bat jarri dut, bale? Eta karramarro barri, hau esan diot, bale? Bandera berdira sakatzean, beti bilatu 15 gradu. Mugitu emanaldiz eta errebotatu ez aurkitzean, hau da, mugitu eta egiten duela. Bale? Zer gertatzen da? Jo, ni nahi duena da, mugimendua aleatorio esaten dena, ez? Nahi duen lekura jutia. Nori nahi nuria, nabia renik, hola, nahi nuen egin jokua eta eskibatu bat nuela erraina. Hoi da jokua, baina horretarako, tiburuia mugitu behar den, nahi den bezala, baina honek izan behar du mugimendua berak nahi duena. Horretarako daukagu, gauzatxo bat hemen, eragiketak, badaki beldurra ematen digula eragiketa jartzen duenean. Biratu zein polita dena. A ber, eragiketak hartzerakoan, daukat hemen ausazko zenbakia. Bai? Bale. Hau, non jarriko duke? Karramarra ondo mugitzeko. Eta nahi duen lekura mugitzeko. Hau jarri beharko duke, 15 jartzen duenean. Bale? Bat eta 10 edo bat eta 15 zenbakien arteko zenbaki bat aukeratu eta mugitu. Eta begira, mugitzen baldin bade blokia, eta jartzen baldin bade orbarruan, txaka. Horrein ez ditu 15 gradu mugituko. Mugituko ditu, bat eta 10 arteko graduetan, bale, gehiago emango diote, 15 emango diote. 15 gradu, eta orain, mugitzen baldin bada, horre hasi dut. Ekateako dut. A ber, zer gertatzen da, errebotatu, berritzen mugitzean. A ber, ikusi behar da, zen nolako sektu. A ber, emango diote den ere, gutxiago mugitzeko.
Nire raine, nire Ateako zaitxagatik. ¿Qué te pasa? No veo el paquete. Se me queda el cangrejo metido ahí. Yo ya he hecho lo que quería hacer. Y aquí, igual, es que tiro denbora guztiak egiten nahi da, eskuinen aldatu behar zein igual bestalde egitea, edo ikutu egiten du berriro. Vale, ya. Tremendo. Norbait erabiltzen. Azkarren ingo gai, moteldu. Pero, como aquí. Nire kontrolatzaile. Moteldu. Bueno, ideia, denboraik ez digu eman, ideia zan, jartzea arrainpiz. Bare bat emendikan, mugimendu berdina egiten, vale? Eta gero, marrazoak jantzen ikaretu. Oso erresa da, marrazoak ikutzen duenean, objektu hau, desagertu. Hori, Vale. jokoa galtzeko ere. Jokoa galtzeko ere, hori da ideia, hortik arrastia. Vale? Nik uste ja bi ordu dara batzuk, igual, ez? Meketako hartu du? Bai? Gero bakoitzaren lana, bakoitzak bere lana inbarko du. Vale? Bere ideiak hartu, bere gauzatxoak probatu, Kuskusiak pizkatzen. hori da. Vale? Daukagu kafia, neretarik, Sí, venga, ánimo. Zaiz zuenean.